Bukanerako antzestua. Horretarako, gure herrikoen antzeko edozein plaza edo kaletan, hau ditzakezen pertsonaiak aurkeztuko dizkizuegu. Miren, goxoki eta munkari saltzailea, eta nola ez, ingainan antzutea hau gustatzen zaien horietakoa. Pepi, arrantzalea, goizero joan eta trapukeria ederrak egiten dakiena. Esaten bezala, sardinera hutsak. Xexiki, aurkun dago, iazkeneko egunetan momenta eta lan asko eta komeri franko. Lucas, hau mediko bizitzailea dugu. Lucio, aspaldizatik herriko laguntzailea, baina gordu kontarik ibiltzen da bere lanik amien. Ebertzen da para, edozein edukan hartu zaizkio. Lori, errukak ipinite ere ez nego kanporatera gabe. Nola bada, ikusi gara dago gara entzerari dagoen. Antxoa, ikaslea dela dio, baina ni kanposo balanza esango nuke. Ezin hori esan, Bera, zureta, egiten berak erakutsi zidan eta. Nik ere hori ikasi bat nahi. Beno, urrekoa pili. Osaga Amerikak emako duen erentzaren fenomen dago. Bere esperantzak ez du gutxi balio. Agustin, hau, nurtik azaldu da? Ambrosio, artenik benetako osaba. Hortik jarrabera, baina bilan daude. Ba, beriela ikusiko duzue. Zuekin, Txin, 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 diruaren hotxa. Eta gualintzan, sentimorik gabe. Amatzeko gualintzan. Nire bat txikione, izken antalekin. Atzo ikuntzean hemen gelditu zen bigoteak, nola bukatu ote zuen. Egunon, lehen, zuetabil, gaur letxeren datorrela eta mutil majo batek ekarri. Bazekin zergatik gauen hemen eta zergatik ba? Zera, Amerikanoa datorrela eta aiztan hori ere ba. Horrita barro bazela eta maionomarekin omen zetorren eta dirua berriz edu biberadin. Uzkerra bezala. Bai, nik ere aditu dinat. Norek esan ura nere aurren ekonomioa izan duela. Baina zer esaten din, kalabazak eman izkionetan. Balak ez bere esan zuen batzenean. Zer? Bueltatzen eizenean oso aberats izango naiz eta parean pasatu dagoen beste aldera begiratuko du. Orain ikusiko dinagun. Bai, niri ere horixe esaten da. Pepi, zer ekarri dut gaur? Ba, txitxarrak, ederrak eta oso zuzionean. Eta gixigurik gaur aitzionen urte betetzea duen eta gixigua nola karriko dinat eskatu gabe. Egunon jainduak. Aizu, Donostirako trena horretan da eta. Bai, 10 eta 5 bai. Baina aste honetan ere mejor ederra egin duzu. Bai, inbertitxik ikusten ez ba. Zer modutak ez du xexik, bukatzeko gogoa bukatzen zuzu ez da? Bai, orain noa fineko gogoa gana. Horrek eraztenak jakingo. Bai, bitegin duna. Pepita, txitxar hori bat daukazu, ederra gainera, bajarri ez da zuaz.
ikasten gezurra besterik ez ekartzen eta orain bai, eskela ezagunen badagoen edo. Oso kristio, irakitu zuztude. Kristia, baina nira, oie hori irukatzen ba, itxuronekin ez kontatzeko gobe dago, inori aurpegi emateko baino. Oso gokago. Hori nintzen, ez kontatzukaz, eta badaki, gure horua pizkatzukun egin behar dut. Lehenago, erabateko rubiaitzen orain egiebetza. Zeinek ez dautuko mortuzen hau. Ez kontu bintzen, ala. Bai, orain dela 8 urte. Eta 8 urte elkar ikusi gabe? 8 o 10 baino nezkeo. Izango ditu bai, hauen dut gaurteko ezera ateratzen. Ze, tripakatun, ke ba, orako pizka de atera izen. Ez sartu, alpenetu. Hemen, behin edatu atera llegatuz gero, atera beharkoa, atera egiten ditu. Aizu, nien morperri galduta, Nire madula, de buen año, esaten bezala. Da oso pozik gainera. Agur. Ezagutzen alduzu ala? Loli, ezagutuko altu ba. 10 urtetan elkarrekin lan egindako gara. Lanean, orduan egin beharko zuen. Orain behintzat egun izbat, perlokerian sartuta dago. Eta orain bezala hautsi xeritzen eta ez da pasatzen bere hauti pasagabeko hori. Bai, zu argena de elkarrekin lotzeko modukoak izango zarete. Haze kuadrilla. Kaixo, ikusten den ezagoi asko, ez zer zergatik esaten duk hori? Ez, guzti esaten dugu, zer egiten dugu? Hementzek, nire osagon proxiozetorek Amerikezatik, eta berezen gago zen arnez etoriko. Nortu hori? Nire amaren anaia gaztena izan behar dit. Nik fotografetatik ezagutzen diat, eta hola kapelatuen moko esku horietako bai. Erabat aberaztuta amortzetorek, eta ea niretzat ere zerbait izten den. Eta ni horrein pelota egitea? Pelota ez, baina parinen bateka eskozera. Badazuara ere, agertu egin hau beste joari bat ezatu baino lehen. Gauza batzuetarako sazkarra iziren, esan deiela. Zer mandutazun ikasketan, dena bipen, seguro? Xirik egon ari, 8 gutxi, eta gainera, sekula baino gehiago ikasi eta gero. Sartu dugu azkarretarako, eta nik dena eta libururik iteketara hori hori sartuko dio etxeko dekorritari, baina niri ez. Ez du azalin nahi hori? Betak egiten dira kopiatzen? Kristo Magdalenak! Bai, behin hasiko eta hasi bezain arte, zanpa baita rapatu ere, eta zeinek eta bizarreko mozon horrek, hori ere niri gertatu behar. Gero hori esaten duen, hola ezin duen. Aizue, ez dut da pentsatuko zuen atzetik ibilean dudak jogun osoa pipazela jasotzen ala? Zer erakusten dizute gaur egungo mai eskolan? Eta ez duzu pentsatuko zuk esan eta un piparik handala ditu behar dugunik, ala? Bai, horrein konturatzena, zen ez ikintzen den hau egunero. Bi umere edo hauek. Argi bide drobe, lotxarik ez duen bakarra zuzera eta zertarako deintzen dizute bat, horre eseri eta tripe egurtzen egoteko. Egun hau zamandeon, urrego batena egin behar duen mirataroa, poliziak, gazien, enpresotariko da, zerik asko. Egunon, hau duka mire pizpirira, zer moduz? Oso ondo eta bat, eta zu? Hau da gaztea, jadonik agineko zaude. Ia senyorita bat eginda zaude, 2 urte zenituen nikoan nintzenan, eta beti negarrezen zentzen. Eta orain, hau da lorea. Ez osaba ez, nik zuan zinela jaio nintzen, ametxen bat egingo zentzen. Aizu zartuta nago, baina gugorratuta ezen, nik 2 urte nitueneko gauzak ez ditu gogoratzen. Dakigana, gurasoek kontatutarko da, markatu osaba. Bai, 2 urterekin eta amaren ditia beten zenuen, hori ondo gogoratzen dut. Baina osaba, ez da mentzudan eman titirik eta jaio hortuko, biberoia, ez zenuen zuen esnerik. Hain kontatutan dago, ez da
Kaixo, Ambro, zer moduz? Ikusten dut guztio, ondo. Horrekin narratzarekin jarraitzen dut. Beharko. Eintzak guztio zer iruditu zeik gaur gauean afari eder batekin ospatzen badiagu Amerikan mare detorrera. Badakik arkumeak earki erretzen. Ongi da, nik arkume pare bat erreko ditunak. Arraian nire kontik postrenik egingo dinan. Eta guk xabela beteko dugu. Zer demonio. Eta guk, zer gari behar dugu? Zuek humorea. Sentimendu gabea. Handik etorri. Interesgarria benetan ez nuen nik Manibelo horren berririk Baina, zer Manibelo? Galileo, ez jauna, da, Leo. Beno, zerbait ikasi gorkoan mitza. Hala, gai honetan, gehiago ikasteko momentu egokian etorri zarela
bertsoa